Indarkeria matxista ezabatzea aldarrikatzeko eguna ekitaldi ezberdin antolatu dira eskualdean. Nafarroko Memoriaren Institutuak Ignacio Francisco Kaneda Deza Ezkabako preso galiziarraren gorpuzkiak identifikatu ditu. Iruñeko udalak 3 presa txiki eta ibaian zeuden beste hainbat egituraren hondakinak kendu ditu Elortz ibaian Etxabakoitzen. Iruñeko udalak lekuko programa abiarazi du ekintzailei eta merkatariei negozioen belaunaldi aldaketan aholkularitza emateko. Malerrekako mankomunitateak berdintasunaren aldeko 4 konpromiso eta 16 ekintza onartu ditu hurrengo 2 urteetarako. Kultur izan programagia 3.000 persona deitu ditu bere 2. edizioan 17 ikuskizun eta tailer egin dira Nafarroko 13 herritan irailetik urrira bitartean. Gaur azaroak 25 indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko eguna da. Hori dela eta ekitaldi eta aldarrikapen ezberdin antolatu dira Baztan bidasoa Malerrekan. Donesteben ezbazara konponbidea Arazazara lelopean arratsaldeko 7 elkartaratz eginen dute parrokia Karrikan. Bestetik, aske emakume taldeak antolatuta hortziralean hilaren 29an La Violencia Invisible dokumentala ikusteko aukera izanen da. Ondotik, Sara Vicente abokatuak zalantzak eta galderak erantzunen ditu arratsaldeko 7 herrigunean. Elizondon edatu gaitezen zintzilik ez gelditu dezagun erreakzio antifeminista lelopean arratsaldeko 7 Elizondoko plazan bilduko dira. Mugimendu feministak antolatu du elkartaratzea. Lesakan instituzioek deituta, eguerdiko 12 eta arratsalean mugimendu feminista deituta 7 herritan plazan elkartaratzak eginen dira. Beran, goizean instituzioek deituta, 11 Tokion institutuko patioan, zelai gorrian elkartaratz eginen dute eta arratsaldean mugimendu feministak deituta 8 Mukizu zubian bilduko dira. Gaurrilak 25 goizeko 10etan 121 errepidea moztu egingo da Belateko tunelaren hegoaldeko ahoan egingo diren lanak direla eta, zehazki, 3. mozketan. Errepidea moztuta egongo da 2 norabidetan, 27. eta 35. kilometro puntuen artean, ziurrenik arratsaldeko 8 arte. Eten puntuak 121 errepidean kokatuko dira, lehena, 27. puntuaren inguruan. NA 1210 errepide alderako irtera adarraren parean, frantziarazko noranzkoan eta 2. 35. kilometro puntuan Almandoz herriaren parean. Trafiko ez da inoiz etengo. 1210 errepidetik desbideratuko baita. Nafarroko Memoriaren Institutuak Arantzadi Zientzia Elkartearekin eta Nafarroko Gobernuko DNA bankuarekin lankidetzan Ignacio Francisco Kaneda Deza identifikatu berri du. Grobeko Pontevedra biko bizilaguna, 2022ko martxoan Berriozarren lurpetik ateratako gorpuzkiak aztertzean. Anarkista eta marina zen eta 1934ko uztailaren 11an 4 urte eta 7 hilabete eta egun bateko espetxe zigorra ezarri zioten Pontevedrako auzitegian. Pontevedrara 1936ko ekainaren 28an sartu zen San Cristobal gotorlekuan 18 urterekin, beste 24 kiderekin batera. Kaneda San Cristobal gotorlekuan bertan hil zuten 1936ko azaroaren 1an, gertaera ez oso argi batean ihes egiten saiatzea egotzita. Ignacio Francisco Kaneda Dezaren Nafarroko Gobernuko DNA bankuak kudeatzen duen Nasertiken laborategiaren lanei esker desobiratzen horretan lortutako 4. identifikazio genetikoa da. Orain arte, Jose Creax, Tomas Natxe eta Tomas Mardones identifikatu dituzte eta haien gorpuzkiak senidei eman zaizkie. Elortz ibaiak beste itxura badu, Etxabakoitzen zenbait presa txiki eta ibilguen eta ibai ertzetan zeuden egituren hondakinak kendu ondoren. Azken asteetan Iruñeko udalak 3 presa txiki eraitsi eta kendu ditu, bere garaian ura ureztatzeketarako eta beste erabilera batzuetarako desbideratzeko egin zirenak. Baita 60ko hamarkadan eraikitako aintzinako pasabiden zutoin eta estribuen hondakinak ere.
Runa 2025 proiektuaren esparruko lan hoien aurrekontua 81.180 eurokoa izan da, eta Europako funtsen bidez finantzatu da. Arostegi etorbideko zubiaren eta Iruñeko udal mugartearen amaieran arteko tartean, zizur nagusiko mugan bi presa txiki zeuden eta aspaldian inolako funtzionaltasunik ez zuen beste baten hondakinak, eta oztopo bat ziren arrain faunarentzat. Hoiez gain eraitsitako hormigoizko bi pasabideren hondakin batzuk zeuden ubidea trabatzen, batzuk urdanoz etxe multzo baino lehen eta besteak etxe multzoa igarota. Egin diren lanetan hoiek kendu, sortu diren hondakinak kudeatu eta ingurua birnaturalizatu dira. Hiriko merkataritza bizi berritzeko asmoz, Iruñeko udalak lekuko programa jarri du abian. Ekimenari esker harremanetan jartzen dira beren saltokietan belaunaldi aldaketa nahi duten merkatariak eta ekintzaileak. Mikel Armendariz Barnetxe Sustapen Ekonomikoko zinegotziak eta Carlos Andres Uranga alorreko zuzendariak programaren berritasun garrantzitsuenak aurkeztu dituzte. Programa oinarritua dago ixteko arriskuan dauden negozioen eta ekiteko interesa duten personen aurretiazko ikerketa batean. Gaur egun INEko enpresen direktorio zentralaren arabera 4.075 negozio txikizkari daude hirian, eta hoietatik 60 urte dituzte. Helburu da batetik jakitea negozio hoietako zenbatek duten ixteko arriskua, haien jabek laizter erretiroa hartzearen ondorioz. Eta bertzetik negozio hoien ardura hartu nahi duten ekintzaileen polsa bat ezartzea. Horretarako udalak mapaketarako tresna digital bat egitea enkargatu du eta horri esker, triaje prozesu baten bidez, ixteko zorian dauden negozioak behar beste denboraz hautemanen dira. Triaje hori egiteko hiriko negozioi inprimaki bat bidaliko zaie erregistratutako merkataritza jarduera guztiak barne hartuta. Zerrenda hutsa bihurtzeaz gain, tresna digital alerta goiztiarreko sistema izan nahi du Iruñeko negozio txikien egoera banan-banan monitorizatu eta belaunaldi aldaketarako prozesuak aurreratzeko. Malerrekako mankomunitateak emakume eta gizonen berdintasunaren aldeko 4 konpromiso eta 16 ekintza onartu ditu. Aipatutako konpromiso sorta berdintasunari buruzko bigarren diagnostikoak identifikatutako emaitzetatik eratorri da. Izan ere 2022an Malerreka eta Bertizaranako emakume eta gizonen egoera ezagutzeko diagnostiko kuantitatiboa egin zuen mankomunitateak. Hau da, datu estadistikoen bidez desberdintasun egoerak identifikatzeko ariketa izan zen hura. Ikerketa horren emaitzak adierazi zuen Malerrekan berdintasun politikak abiatzeko beharra zegoela eta zenbait proposamen jaso zituen dokumentuak tartean gaian sakontzen jarraitzeko beharra. Gauzak horrela desberdintasun egoera hoietara hurbildu eta hobeto ezagutzeko 2024an parte hartzearen bidez egindako bigarren diagnostikoa egin du mankomunitateak Elujarren laguntzarekin. Malerrekako 40 pertsona inguruk hartu dute parte prozesuan. Malerrekako udal guztietako ordezkariak, udaletako eta mankomunitateko langileak eta hainbat herritarrek ere. Herritarren izenean parte hartu dutenen artean aipatzekoak dira ordezkari hauek. Erreka Kirol Elkartea, Erreka Guraso Elkartea, Burrunba Gazte Taldea, talde feminista eta etxeetan interna moduan lan egiten duten emakumeak. Konpromisoak eta bide horriak zehazteko Nafarroko emakume eta gizonen berdintasunerako plan estrategikoan oinarritu da dokumentua, hauek dira zehaztu diren konpromisoak. Malerrekako mankomunitatea berdintasun politikak sustatzeko gaitasunez hornitzea. Malerrekako emakumeen bizi baldintzak hobetzea, soldaten genero arrakala eta pobreziaren feminizioaren kontrako neurriak hartuz eta emakumeen enplegagarritasuna sustatuz. Emakumeen aurkako indarkeria matxistaren larritasuna ikusarazi eta kasuen kudeaketa hobetzea. Azkenik Malerrekatarren artean berdintasunaren aldeko konpromisoa sustatzea, kalean, eskolan, aisialdian eta bar. Dokumentuan jaso diren zenbait ekimen esanguratsu dira berdintasun teknikari bat kontratatzea, berdintasun gaietan trebatzea, udal ordezkariak eta administrazioko langileak, emakumeen enpleguak eta lanak balioan jarri eta aukerak hobetzea, indarkeria matxista kasuak artatzeko zerbitzuak. Kultura zuzendaritza nagusiaren Bianako Printzia erakundearen kultur izan programa, kultura tradizional eta herrikoiaren musika eta ahozko adierazpen eskainita dago.
eta 2023an sortu zen, sektorearekin beren egoera eta beharrak ezagutzeko egindako lanaren ondoren. Bigarren edizioan aurtengo abuztuaren 24tik urriaren 27 bitartean 17 ekintza programatu dira guztira ahozko adierazpenen, dantzaren eta musika instrumental, bokal eta koralaren esparruan, formatu desberdinekin, prestakuntza tailerrak, kontzertuak eta ikuskizunak, hitzaldi performatibokoak eta kaleko ekitaldiak. 13 herrik hartu dute parte, Iruña, Tutera, Tafalla, Zangotza, Lizarra, Agoiz, Atarrabia, Burlata, Ansoain, Zintrueniko, Irurtzun, Murtxante eta Bizkarreta Gerendiain. Espazio publikoetan egindako jarduera guztietara, Debalde sartzeak, 2909 pertsona bertaratzea eta parte hartzea ahalbidetu du.